goibel kabia hotza, ta janarik gabe lurra. Maiten ere bihotzak duen, zure hotzaren bildurra. Biontzat kabit bat berotzeko, bilduko nuke egurra. Ai Antoni, ate ondoan nagoni. Ai Antion, ate ondoan hor konpon. Enarak ez du behin egindako, gabirik inoiz aldatzen. Urtero beti kabiaretan, umeak ditu bazkaltzen. Baina zu Antionen aratxarra, zaitut neretzat bilagatzen. Gai bakoitzean neska berri bat, ikusten zaitut maitatzen. Ai Antoni, ate ondoan nagoni. Ai Antion, ate ondoan hor konpon. Enarak ere bere kabia, galduta badu ikusten. Biderik gabe aruzta onutz, kabitik du alde egiten. Egarrik dago nere bihotza, zuk eman ezik edaten. Berriro ere ibiliko da, gogorik gabe nun baiten. Ai Antoni, ate ondoan nagoni. Ai Antion, ate ondoan hor konpon. Ai Antoni, ate ondoan nagoni. Ai Antion, ate ondoan hor konpon. Itxasontzi baten Euskal Herritik kanpora naramate eta ez dakit nora. Itxasontzi baten Euskal Herritik kanpora naramate eta ez dakit nora. Agur nere aman lastan goxoari, agur nere maiten politari. Ez egin nega, etorriko naiz, egunen baten pozuz kantari. Ez egin nega, etorriko naiz, egunen baten pozuz kantari. Itxasontzi baten Euskal Herritik kanpora naramate eta ez dakit nora. Itxasontzi baten Euskal Herritik kanpora naramate eta ez dakit nora. Agur senidea, agur lagunari, agur Euskal Herri osoari. Ez egin nega, etorriko naiz, egunen baten pozez kantari. Ez egin nega, etorriko naiz, egunen baten pozez kantari.
itxasontzi baten, Euskal Herritik kanpora, naramate eta ez dakit nora. Itxasontzi baten, Euskal Herritik kanpora, naramate eta ez dakit nora. Agur nere aman, laztan goxoari, agur nere maiten, politari. Ezekin negar, etorriko naiz, egunen baten pozez kantari. Agur zenideak, agur lagueak, agur Euskal Herri osoari. Ezekin negar, etorriko naiz, egunen baten pozez kantari. Gora Euskal Herri, gora Euskal Herri, gora Euskal Herria. Bueno, eta hemen Benta Migueleko Patxi, kontatu pixko bat gaurkoan ze karri duzen honat. Bueno, jarri dugu stand bat, eta hor ematen ditugu degustazioak, mami degustazioak, gero beste parte bat kopuru handiak direnak edo konko handiak direnak saltzen ditugu, eta gero 12 tokatzen zaigu guri eta bentaltzamakoei, tokatzen zaigu erakusketa itea. Nola egiten den Gaztanbera, bueno, nola egiten dugun guk egunero, eta nola egiten zen nola dela urte asko, ez? Bai. Benta Miguelen janari tipikoa eta arras goxoa mamiare egiten duzue, kontatu pixko bat nola egiten duzuen? Bueno, pues egiten dugu, berotzen ditugu harriak, berotzen dugu labe ekonomikoan edo sukalde ekonomikoan, berotzen dugu gorria jarri arte, gero sartzen ditugu esnian, esnia egosten da, gero uzten dugu hozten 36 gradutara gutxi gora bera, eta botatzen diogu gatzakoia. Gatzakoia, eta uzten dugu reposatzen ez, eta gero ja sartzen dugu kamaran, eta bueno, ordu erdi batean edo jateko prestago. Erki da, esker mire eta ongi paseguna. Esker, zoi.
eta postre sultzamatik hemen gurekin Amaia. Ze ekarri duzu gaur, erakutsi pixko bat? Bueno, gaur ekarri duguna dastatzeko ekarri ditugu mamiak, zapore erreakin edo naturala, gero baita ere izozkiak, ditugula jogurra, gazta eta mamiana, mamia intxaurra eta eztiekin, kizkilurrinakin edo naturala, eta baita ere jogurra ekarri dugu. Eta urtero egoten zarete hemen edo? Bai, bueno, gu Ultzamakoak gara, Larraintzarkoak, eta urtero parte hartzen dugu, bai, mamiaren egunean, bai. Ederki, eta ze giro egoten da normalki hemen? Jendeak azeptazio ona du edo? Bai, giro polita egoten da, bai, eta gainera jende asko hurbiltzen da, Iruñetik ere jendea etortzen da, eta gure aldiak laguntzen badu, bai, jende asko. Ederki, ongi pasa eguna. Bale, esker. Eskerrik asko. De las dos tienes.
kresala nigan aurbildu eta estali zidan azala. Nigan aurbildu eta estali zidan azala, hiru izar argitxuren zenbatzen ari nintzala, argizpiek besapean ekarri zuten itzala, ilargia eta gainontzekoak itzali zirala, argizpiek besapean ekarri zuten itzala, ilargia eta gainontzekoak itzali zirala. Hiru izarrak zirala, izarrak hiru zirala, hiru izarrak zirala, argitxuenak zirala, hiru izarrak zirala, izarrak hiru zirala, hiru izarrak zirala, argitxuenak zirala. Hartan ametxetan bezala, ilargia testigu berak bai ez da bezala, itxasoak eskutitzez, idalitako kresala, nigan aurbildu eta estali zidan azala, itxasoak eskutitzez, idalitako kresala, nigan aurbildu eta estali zidan azala. Hiru izarrak zirala, izarrak hiru zirala, hiru izarrak zirala, argitxuenak zirala, hiru izarrak zirala, izarrak hiru zirala, hiru izarrak zirala, argitxuenak zirala. Vamos a hacer ahora, bueno, yo soy Patxi Larraizar de Venta Miguel y con Uxoa 10 de Utzurrun de Venta Luzama, entre los dos vamos a hacer la demostración de cómo se hace la cuajada y cómo la seguimos haciendo nosotros en los dos establecimientos a diario, ¿no? Los que vamos a usar y bueno, luego os contaré más o menos pues, la historia de la cuajada y luego ya haremos. Hemen badugu harria, honekin egosten dugu esnia, normalen izaten da, ofita asko daukan harriak, errekarriak izaten dira, eta hori, azkenan berotu behar dira oso ongi. Gero, beste aldetik ez dugu hemen, baina gero karriko digute esnia. Esnia izan da esni naturala, normalean zonalde honetan erabiltzen da latxa ardiaren esnia, eta hori. Gero, hemen ditugu tenazak, hau erabiliko dugu harria garbitzeko ez, zere normalean izaten du pixka bat, entortzen da pixka zikina, eta hori zikintzen duzuak, eta azkenean garbitzen dugu uran, eta gero horrekin ingo dugu esnien, ingo dugu batzatu. Orain erabiltzen dugu botiketan erosten dena, edo dendetan ere, baina lehen erabiltzen zen gatzagi naturala. Hau da, biltzen zuten bildotz bat, egun gutxiko bildotz bat, biltzen zuten eta kentzen zioten urdaia, eta urdai horrekin jartzen zuten lehortzera. Uzten zuten egun batzuk lehortzen, eta gero nahazten zuten urarekin, eta hori balio zuen nahazteko esniarekin eta esnia gatzatzeko. Artzainak joaten zirela
orain dela urte asko jaten zirela mendira, eta han egoten zirela hilabete haunitz, ez? Orduan, han bere elikadura zutabe izaten zen bere bildotxak eta bere esnia, ez? Baina esniarekin bazuten arazo bat, zeren esnia zuzen ardietatik edateko ez da batere digestiboa, ez? Orduan, pentsatu zuten egostea harri batekin. Baina batzuten beste arazoa, zeren bakarrik zituzten egurrezko ontziak. Orduan ez zituzten jarri suaren gainean, eta pentsatu zuten harria suan jartzea, eta gero harri hori sartzea kaikuan, ez? Orduan, horrekin iten zuten gaztanbera, eta hori izaten zen bere elikaduraren parte bat. Hau da, kaikua urki egurrezkoa da, badauka forma nahiko berezia, zeren eramateko, badauka forma hau eramateko, eta gero horrela buelta emateko, ez? Esnia botatzeko. Eta lehen jaisten zituzten ardiak atzetik jarrita, eta postura honetan jaisten zituzten ardiak. Bueno, bian ozten denean gainetik botatzeko. Batzutan egur hau, bota behar zaio galtzagi asko, zeren azkenean nola egoten den idorra, idortzen du ere galtzagia. Osea, kontsumitzen da berehala. Gero botako diogu berriro. Esnia handi. Sartu eta botana. Esnia? Bai. Dela garbitzen ditugu harria. Bueno, hemen ja baditugu harriak. Orduan, hemen botako dugu gainetik esnea kartzen dutenean. Ikusiko duzue, irekin azten da, eta hori, ziko da bor-bor egiten. Hain badakan, jone, urtsi emetxoen. Mira, ikusten nola azten den, bor-bor egiten. Hori azkenean, da puntu hori gizkilurrina esaten duten puntua ematen diona, esneari. Akik ikusten duzuen ongi. Ya ateratzen ditugu harriak hemendik. Horrela gain. Horrekin kolatzen dugu esnia, eta gero hartu behar dugu.
handi bat edo, eta tenperatu behar da, 36 gradu arte. Epeldu da eskia, botako diogu, giro hartzalianak. Da, baitu nahiko handia. Ahora tenemos que dejar reposar. Bueno, creo que ya os habrá cuajado. No está del todo cuajada, pero ya veis que ya se está cuajando. Le cuesta bastante porque es un caico muy grande, entonces pues casi cabrán 2 litros aquí. Le cuesta lo suyo, ¿no? Pero bueno, ya veis que se está cuajado. A ver, si queréis os echamos aquí. Ya está más hecho cuajada, baila un poco, pero bueno, cuando se fría más se queda más.